Bizkaiko 113. udalerria bihurtu da Usansolo. Bizkaiko batzar nagusiek goizean onartu egin dute orain arte Galdakako auzo izan dena udalerri bihurtzea. Usansolon dauden Galdakako ondasunak udal berriaren jabetzakoak izatea igaroko dira, baita kudeaketa ere. Beste zerbitzu batzuk elkarrekin kudeatuko dituzte, hilerria, musikaskola edo euskaltegia esaterako. Usansolon udalerria izango direla ospatzeko ekitaldiak antolatu dituzte. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Txaroak 23 ditu gaur asteazkena da. Egutegian gorriz markatutako egunazten gaurkoa Usansolotarrentzat, Bizkaiko batzar nagusien erabakien zain zeundelako eta Galdatekotik bereizteko aldarrikapen historikoa bete da gaur. 30 urte baino gehiago zeramatzaten desanexioa eskatzen. Emozioz beteriko eguna izan da gaurkoa. Eta beste kontu batzuk ere gaurkoan, ekonomia alorrean Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ez dituzte babestuko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak. Alderdi Popularrak ez die oraindik atea itxi. Hirugarren eta azken bilera izan dugu EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemoseki IUrekin bi alderdiek alde bakarrez utzi baitute aurrekontuen negoziazioa. PP Ciudadanosek bihar bere jarrera azaltzeko konpromisoa hartu du. Guk gaur gobernuari esan diogu, egin digun proposamenak ez dioela erantzuten inondik inora Euskal Herria Bilduk mahai gainean jarritako arazoak erantzuteko dagoen beharrari, eta zentzu horretan Euskal Herria Bilduk ez duela jarraituko borondaterik ikusi ez duenez gobernu honen aldetik eszenifikazio bat egiten. Iruditzen zaigu egoera benetan konplexua eta kezkagarria dela, eta herritarrei zor diegun zintzotasunagatik eta leialtasunagatik ez dugula jarraitu behar egoera hau nahasten. Madrilen bai erdiatzi duela akordioa Euskal Herria Bilduk aurrekontuak babesteko, eta zuzen pantaiaren beste alboan bat egingo dugu Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren bozeramailea kongresuan, ongi etorri? Eskerrik asko. Gobernu zentralaren aurrekontuak badirudi aurrera aterako direla aurtengoan ere, horiek babesteko ituna aurkeztu zenuten atzokoan eta zenbait gai barne biltzen ditu akordioak, autogobernuarekin, memoriarekin edo eta babes sozialarekin lotutakoak besteak beste. Ituna nabarmendu duzue Euskal Gizartearentzat onuragarria izango dela. Zer erantzuten dio akordio honek? Egoerari, bizi dugun egoerari erantzuten dio. Akordio orokorra da, oso zabala da, hitzartu dugun akordio hau, aurrerapen garrantzitsuak ditu eta egia da neurri asko daudela, adostu ditugunak eta esan bezala oso zabala dela, Baina, bi nabarmentzeko eta eragina dutenak jende gizarte oro harrean,
aipatuko nuke alokairuen garestitzea geldiarazi dugula lortutako akordioaren ondoren, eta pentsioen kasuan ere lortu dugun luzapenagatik, pentsioen kasuan ekainean adostu genuen igoera mantentzea hitzartu dugu gobernuarekin. Hau da, batez besteko 70 euroko igoerak 250.000 pentsioduni egingo die mesede hilero dira. Gainera, bereziki miseriazko pentsioak kobratzen dituzten persona hoiengan izango dute eragina. Hortik aparte, baditugu hainbat lorpen esango nukenik, eta benetan guretzako ez dakit poza berezia ematen digutenak, eta dira Nafarroako indusketa horietan, Arantzadik aurrera eramaten ari direnak, horietarako laguntza bat bideratzea, Irulegiko esku horrei nolabait segida eman alizateko horrelako partida bat lortzea, eta beste hainbat gai oso zabala da, eta bueno, oso zaila da gainera danak murriztea zen neurri asko dira, atzo adierazi genuen bezala. Bai, dena den, deigarria izan da baita ere, Sánchezen aurrekontuei baiezko eman diozuen egun berdinean azaltzea Jaurlaritzaren aurrekontuak ez dituzuela babestuko. Mezu bat izan da, EAJarentzat? Nei iruditzen zait gertatzen ari dana dela, gai honetan, aztertu beharko litzatekeela zergatik posible den Madrilen akordioak lortzea, Iruñan akordioak lortzea posible den bezala, eta Gasteizen ez. Hor aldatzen dena da interlokuzioa, beraz, seguru aski, PNV-ek nagusitasun osoa duenez, aurrekontu hauek ateratzeko ez da ezer mugitzen, eta hori da gertatzen ari dana. Azken finean, negoziaketa bat planteatzen dezunean, prest egon behartzara ere besteak behar duenari edo eskaintzen duenari ateak irekitzeko. Mantentzen balin bazera, jarrera batean esanez hau da dagoena eta hau da onartu behar duzuna, horretarako horrei, desde luego, nik negoziazioa ez nioke deituko ez, eta hemen gertatzen ari dena hori da, ez, Gasteizen interlokuzioa PNV-ek eramaten du, eta ez da mugitzen berak hasieratik badakiela aterako dituela aurrekontu horiek, eta horretarako negoziazioa, desde luego, ezin diogu deitu, ez, beraz, nik uste garbi dagoela, Iruñan zergatik posible dan ere, neurri aurrerakoiak ateratzea, Madrilen ere, eta Gasteizen zergatik ez den posible, ez, neurri aurrerakoi horiek aurrera eramatea. Madrilen bertan akordio hau erdietsita uste duzu Sánchezek jarrera aldaketa bat izan duela, gerturapen bat izan duela investidura blokearekin? Nik uste behartuta dagoela, ez, momentu honetan, eta hemen, eta batez ere ezkerra aldeko alderdiok hemen gaudenak, eta batez ere katalanak, eta euskaldunak, hau da, ezkerreko independentismoari erantzun behar diola, eta behar duela, ez, mantentzeko, gobernu hau mantentzeko, guk askotan esan dugu hau dela babestuko duguna, politika baldin eta beti politika aurrerakoiak eramaten balin baditu, eta gure lurraldearen eta gure biztanlegoaren alde aurrera egiten bada, bide horretan hor gaude eta behar gaitu, ze mantendu nahi balin badu gobernuan, hori da behar duena, ez? Beraz, horrei erantzuten dio behar batei, eta ongi dago, eta nik uste askotan esan dugun leiho hori, irekitzen den leiho hori, aprobetxatzen dugula, eta Euskal Herriaren, eta herritarren babeserako, eta onurak lortzeko izango dela. Atzokoan adostutakoaren artean dago besteak beste memoriarekin lotuta ere martxoaren 3ko biktimak oroitzeko memoriagune bat sortzea Gasteizen bertan. Estatu terrorismoaren biktimak gogoan izan dira gurean, azken egunotan ere, azaroaren 20an, eta oraindik ez da aitortza ofizialik haientzat gogoratu beharra, ezta. Eta bien bitartean eta egun berean ere ikusi dugu Madrilen nola izan ziren aldarri frankistak, hain zuzen memoria lege berria desafiatuta. Honek ez du inolako ondoriorik ekarriko? Lege honek gauza asko ditu,
zulo beltz asko ditu eta horrela esan genuen, bere garaian, hemen aztertu genuenean legea, baina egia da gauza batzutan argia dela. Eta hemen, horrelako ekintzen aurrean hartu beharreko neurriak oso garbiak daude. Azken finean, ikuste dut urte asko bizi garela estatu honetan frankismo soziologiko horrenpean, oraindikan gauza asko mugitu egin behar direla eta trebatu egin behar direla, eta bestela ez da ulertzen nola gobernuak nola han bertan zeuden poliziek ez zuten neurriak hartu momentu berean, ez gertatzen ari diren momentu berean. Beraz, ni gogoratzen naiz hasierako plenotan esan genuela hemen pedagogia demokratiko handia behar dela, estatu hau demokratizatzeko eta tarte handia dagoela oraindikan demokratizatzeko benetan estatu hau eta gauza horiek oraindikan bide luzea dago benetan demokrazia batean bizi garela sinisteko. Beraz, hori da, pentsatzen duguna. Azaroaren 25 ere gerturatzen ari da, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna, eta testuinguru honetan soilik baietz legeak polemika piztu du. Sortu den zarata politiko guztia nola bizi ari zarete diputatuen kongresuan? Bueno, egia da zarata izugarria eraiki dela eta eraikitza erabiltzen dut, ze horrela izan da, kanpaina orkestatu bat izan da, orain ikusten ari da ja gauzak bere honetara etortzen ari direla, fiskaliak atzo emandako direktiba horri esker, baino kanpaina oso zikina izan da. Lege hau oso beharrezkoa da, eta nik uste dut erabili dela guzti hau politika feministen kontra ekiteko. Hori izan da, eta Montero ministra jaso duen jarraipena eta kanpaina zikin hori deitoragarria da eta impresentablea da. Eta nik uste, tensioakin bizi da guzti hori, ze azken finean danak dauka eragina, ez? Eta edozein gaian agertu eginda eta erabili da, akulu bat bezala, berdin zen ze gaiaz aizinan hitz egiten, ze hau zen, mai gainean jartzen zena eta eskuinak ederki asko erabili du hau, mina egiteko eta batez ere nik uste, Monteroren kontra joateko, baina baita ere politika feministen kontra joateko. Bestalde Melillan gertatutakoaz ere galdetuko dizugu, izan ere PSOEk eta PPek ikerketa batzorde bat eratzea eragutzi dutelako, baina ere gehiago PSOEk alde bakarrez baztertu egin duelako Melillan gertatutakoaren bideo horiek kongresura heltzea. Zein irakurketa egiten duzu da? Larria dela, ez? Hemen ikusi dugu eta, momentu batean gobernuak horrelako enrokamentu bat izan zuen, eta gezurretan ibilitzen, Marlaska ministroak esan zituenak ez ziren egiak, edo ez ziren egi osoak, eta askotan kontrako gauzak esan zituen gertatutakoaren kontrakoak, eta hasieratik salatu zena, BBC-k erakutsitako bideo horietan argi geratzen da. Bihar Jon Iñarrituk ikusiko ditu, bihar ezetzi, barkatu, jarriko dira, esan digute, jarriko direla gure esku edo guk ikusi ahal izateko bideo osoak, bere osotasunean, hor frogatuko dena, nik uste, oraindik gehiago berrestuko duela batzorde bat behar dela, ikerketa batzorde bat behar dela, azken finean, hau oso larria da, gertatu dena, eta hemen argipen asko behar dira eta gobernuak argipen horiek eman behar ditu. Badi, jarraituko dugu gaia gurean ere. Mertxe Aizpurua EH Bilduren bozeramailea kongresuan, mila esker gaurkoan gurean izateagatik. Zuei, eskerrik asko. Naiz. Eta Nafarroako politikari helduta, Enrique Maia ez da berriz ere aurkeztuko Iruñeko alkate izateko. Maia, bi agintaldian izan da Iruñeko alkatea, hala segituko du 2023ko hauteskunden ondoko aldaketetara arte, baina oraindik ez da jakina UPNek nork aurkeztuko duen hiriko alkategai izateko. Pamplona ha de ser un proyecto compartido desde la participación de todos.
baliabide municipalak partituaren zerbitzuan, ez da? Eta hori lotsagarria da, eta hori gainera. Eta eguneko albiste ere bada, iguraldia. Arreta berezia gaur errepidetan hainbat istripu izan direlako goizean zehar, Udane Arbeo Donostian da, zerbait aldatu alda egoera, Udane? Hemen kursalatzean gaude une honetan eta ateri dago baina haizetsua. Eguraldia zakar dago eta hemen atzean ikusi dezakezuen bezala itsasoa ere horrela. 2 eta 3 metro arteko olatuak ikusi ditzakegu eta zakar dagoen heinean hemen atzeko kursalatzeko espigoiak ere itxita jarraitzen du. Aldi berean paseo berria ere itxita mantentzen da eta eguerdira arte haizea nabarmenduko da, baina arratsalde partera lasaitu eta eguraldi politia izango da bertan. Ba, eskerrik asko Udane Arbeo. Eta abiadura handiko trenarekin lotuta, astelehenean jarriko da martxan Donostiako Atotxako behin-behineko geltokia. Geltoki zaharra itxita mantenduko da eta Nasetara eta Bakelerara Unduko plazatik sartuko da. Behin-behineko geltokiak 1200 metro karratuko azalera du eta obren ondorengo faseetan berrerabiliko da Atotxako geltoki berriaren behin betiko lurpeko atariaren atal bat bezala. Behin betiko geltokiak 7200 metro karratu izango ditu guztira. Kultura alorrean, ertzainaken zaleek beste zita bat gehitu behar diote egutegiari, taldeak Beken Barakaldon abenduaren 16 eta 17an egingo dituen kontzertu ez gain, urtarrilaren 6an emango duelako emanaldia Gasteizen. Olako Euskal gure ondarearen festa bat antolatzea. Ez guaitzaki bat, baino ez dira, beste batzuk izan dira, gure horretik, hainbat arte eta hainbat lehio irekitzen. Gu ere hori izan gara, kate horren ez dagoei bat txiki bat gara, beste batzuk dare guaintxe bertan lan hori betetzen, eta nahiko genuke bi hiri hauetan, Bilbo eta Gasteizen, olako gure ondarearen festa nagusi bat antolatzea. Kaixo lagun guzio gu gara ertzainak, kaixo lagun guzio gu gara ertzainak, batu porraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak berotzen gainak, gu musika sustuko dizkile guztainak. Eta datozen egunotarako kulturaken da betetzera datorkigu Iratiak Irrazkoena kultura dituak, kaixo Irati? Kaixo, eguerdion Leire. Hainbat hitzordu datozen egunotarako ere, horietako bat, zinema zaleentzat, zinema arratsaldeak hasiko direlako biharkoan, Bilboko Arkeologi Museoan. Bai hori da, Bilboko Arkeologi Museoak zinema arkeologiko arratsaldeak antolatu ditu, hain zuzen gaur izango du lehenengo emanaldia. Aizpeagoenaga aktore eta jaialdiaren zuzendari izango da gaurkoan, eta zinema arratsalde hauek datorren asteazkenera arte antolatu dira, datorren asteazkenera arte luzatuko dira 4 egunetan zehar, beraz, azaroaren 23-24 eta 29 eta 30ean egingo dira Bilboko ondarea areto nagusian 6:30, arratsaldeko 6:30. Eta esan bezala, gaur lehenengo emanaldia eta kontua da, Bidasoako arkeologia zinemaren nazioarteko 21. jaialdia ospatu zela Irunen, eta antolatzaileek Bilboko Arkeologi Musearekin elkarlanean egindako arratsalde zinemen ekitaldia dela hau, eta bertan aurkeztuko dira aurreko zinemaldian saria jaso zuten 4 filma. Proiektatuko dira 4 filma berezi. Beraz, lehenengo emanaldi honetan, gaur izango den emanaldi horretan, nagusia jaso zuen filma proiektatuko da. Eta kategoria honetan film hori aukeratzeko, epaimahaitu burua izan zen Itziar Ituño aktorea, Amaia Arranz arkeobotanikan doktorea, eta baita ere Carlos Koros antropologoa. Eta hortik aurrera, datorren egunean, hau da, bihar, 24an, Javier Truebak zuzendutako El sueño de la vida de Eterna izango dugu
ikusgai, 29an arratsaldean de Antikenea Kosmos, eta azkenengo gunean, azaroaren 30ean, hau da, atorren asteazkenean arratsaldeko 6:00 zientzia divulgazioaren alorrean, saria jaso zuen filma ikusteko aukera izango dugu. Berez filma hauekin egin nahi dena da, hori, zientzia nolabait baita ere herrira hurbildu, kasu honetan arkeologi museoaren bitartez, horregaitik, bere sarrera doakoa dira jakina eta ez da beharrezko aldez aurretik erreserbatzea. Gaurtik aurrera, zinemaz eta beste mota bateko pelikuletaz gozatzeko aukera Bilbon. Hori alde batetik, eta azaroaren 25 gertu dagoela ere bereziki aintzat hartzeko edo gomendagarria den erakusketa bat ere, Literaktum jaialdiaren baitan ikusgai dagoelako lumineszenteak, ez da? Emakumeen aurkako indarkeria ikusezinak izeneko proiektua. Hori da bai, liburua osatu dute Igone Mari Eskurrena kazetariak eta Irantzu Pastor argazkilariak, eta emakumeen aurkako indarkeria ikusezin horiek biztaratzeko erakusketa prestatu dute Donostian. Gaur Literaktum jaialdi horre barruan egin dute hitzaldi aurkezpena, arratsaldeko 7:00 Donostiako Okendo Kultur etxean. Eta liburu honetan zer topatuko dugu, 2018 eta 2021 urteetan Palestinan eta bestelako, Indian eta bestelako herrialdetan, Lakota nazioan eta Euskal Herrian baita ere, emakumeen, 73 emakumeen testigantzak jasotzen dituzten historiak topatuko ditugu, bizitza historiak nolabait. Helburu bezala, askotan erregistrorik edo neurketarik edo izenik ere ez duten emakumeen eta batez ere bortzen nolabait testigantza jaso nahi izan dituzte. Adibidez hor kontatzen zuten emakume palestinar batek, minbizia duen emakume palestinar batek bere egoeratatik eta lurralde okupatu batean, adibidez, zelan egiten dion aurre egoera horri edo Indiako emakume alargun batek, kontutan izan da alarguna izatea daukan estigma eta zelan egiten duen bizi irauteko bere seme-alabak aurrera ateratzeko adibidez. Orduan nolabait lan horrek biltzen duena kontakizunen protagonista, baina batez ere egiturazko indarkeria jaso duten eta egiturazko indarkerietan bizi diren emakumeen protagonistak jasotu dute eta batez ere gizarte egitura horien azpian zelan egiten diotene aurre diskurso homogenizatzailetik edo homogenizatzaile horretatik alde egin nahian. Antzerki maitalentzat ere bada hitzordurik, Teatroaren balbea bakarrizketa eskainiko duterako bihar Deustun. Hori da, bihar Teatroaren azken lana ikusteko aukera izango dugu, Bilboko Deustu udaltegian, Iñaki Ziarrusta taula gainean ikusiko dugune antzeslea, eta helduentzako antzerki bakarrizketa proposatzen ditugute, tragikomedia moduko bat, non txontzongiloak ere gertuko diren. Beraz, 3 txontzongile izango dira, gure personaia lagunduko dutenak, eta nor da personaia? Personaia Gregorio da, Gregorio aulkioi gurpildu batean bizi da, eta bere bizitzaren azken egune horietan dago, errealidadean eta delirioen arteko borrokan, nolabait azerreta suminduta, naiz eta bizitza bere askeretan egon, oraindik baduelako edo pentsatzen duelako baduela zer esan, baduelako zer egin eta oraindik badituela egiteko eta esateko hainbat gauzat. Orduan, hor zalantzen geratzen da, ez dakigu Gregorio hil dagoen, bizi dagoen, ez dakigu txontzongile horiek edo agertzen den beste personaiak existitzen diren edo ez, eta hori deskubritzeko bihar dugu aukera, esan bezala Deustuko udaltegian, Teatroren formatu txikiko 4. bakarrizketa hau ikusteko, arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia, doakoa da sarrera, aretoa bete arte. Eta bihar Bilbon egongo badira ere, ondoren, abenduaren 8 eta 9 Donostiako Victoria Eugenia antzokian ere izango dira taula gaine. Eta txotxongiloz ari garela, Bilboko nazioarteko txotxongileo jaialdia ere bueltan izango da horki, ezta? Hori da, joan den larun baten hasi zen, baina jarraitzen du, eta horregaitik karri nahi genuen gaur, azkenean 51. edizioa du aurtengoa, Bilboko nazioarteko txontzongilo jaialdiak, eta, berez ekitaldi gehien, la fundizion edo fundizio areton Deuston izango dira, eta baita ere, Campos Elíseos Antzokian, baina horrez gain, Bizkaiko herri desberdinetara ere, luzatu dituzte ekitaldi hauek, eta deialdea, bertaratzeko deialdea luzatu dute, Dora Kantero, Estefania de Paz, Veronika González eta Maren Basterretzea txontzongilariak izango dira, baina aurten txontzongilon eta objektuen arte eszenikoen profesionalentzako eta saleentzako baita ere formazioak eskainiko dituzte. 6 ikastaro
monografiko egongo dira, eta besteak beste, Veronika Raposo eta Rene Barkerrek emango dituzte hor klaseak. Beraz, ekitaldirati batzuk aipatzearren, ostiralean, El tiempo de las tortugas, esango dugu fundizionaretan, Kataluniatik datorren justo aipatu dugun Dora Kanteroren eskutik, larun batean, Lezamako kulturretxean, esan bezala, Bizkaiko beste herri batzuetara ere luzatzea alako programazioa, eta bertan Periferia Teatroen Odeia egongo da ikusgai, eta igandean esaterako arratsaldeko 7:00, 7:00 laurden gutxiagotan, markatu, Maren Basterretxeak igaro aurkeztuko du Bilboko Fundizio aretoan. Kanpoko espazio publikoetan ere presentzia izango du, txikiagoa, baina presentzia izango du, eta Michel Kafagi italiarrarekin eta bere Savoy burbuien magoarekin disfrutatzeko aukera izango du adibidez, horretarako 2 plaza jarri dituzte urtengo programazioan, Arriagako Arregantzokiko plaza eta Enbeita Urretzindorra Kepa plaza, edo ezagunagoa da beste izen batez, Otzarkoagako plaza bezala ezagunagoa den horretan. Baina, jaialdiaren zehetasun gehiago jakin nahi baituzu, 3 bikoitza bilbaoteizafest.org ataria ere konsultatu ez. Hortxe, eskaintza zabala, guztientarako eta adin tarte guztientarako ere iratia Gerrazkonaga, eskerrik asko beste behin. Eskerrik asko zeuri Leire, agur. Ezin disimulatu da Gatiburen Euskal Herria distopikala disko berriko lehen kantua, erritmo latinoak eta aire tropikalak dituen diskoa da gaurkoan aurkeztu dutena, Bilbon bertan, eta kantarekin utziko zaituztegu, segituan itzuriko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurean izango dugu Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politika sailburua. Orain arte. Pare bat ez garela gegoten, udaberrize izoztu zanetik, beste bategaz hauzela babakik, dani zure deiaren zain oraindik, oraindik. Kalien agurrek beti laburrek, zorizontasun itxura horiek gotzin izten, ze ondino gurutzatzen garenien, zue ikusten dut, zure begitzetan, bizotzak ez deugu zurrik ezaten. Inoiz, 140 jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbo dengo guleko, da badakiguleko. Oazen gora! Ezin disimulatu, da badakiguleko. Ez deu zaurizek zarratzen, norberak ondo josten ez badauz, bakarrik egotik ezaia banarren, bitxotzagen gainetik ezaiaua dau. Alkolak leizoak zabaltzen hasi da, imanak elkarren ganak hurbiltzen doaz, barriro ere, lietak agozgu, etxerako prisarik, gaur besteko du, azalak ez dengu zurrik ezaten. Inoiz, 140 jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbo dengo guleko, da badakiguleko. Emozue! Ezin disimulatu, da badakiguleko. Emozue!
ezin dugu disimulatu. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurean daukagu Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea, eta kultura eta hizkuntza politika sailburua. Eguardion, ongi etorri. Eguardion, eskerrik asko. Egunotan aurrekontu proiektua negoziatzen ari zarete oposizioarekin, nahiz eta gehiengo zabala izan, eta tarte honetan negoziaketa amaitutzat eman dute bai Euskal Herria Bilduk, bai Elkarrekin Podemosek. Euskal Herria Bilduk gainera atzokoan ere azaldu zuen euren baiezkoa zantzezen aurrekontuei. Euskal Autonomia Erkidegokoak ez, baina Madrilgokoak bai, nola ulertzen duzue? Bueno, Madrilgoak bai, eta Nafarroakoak ere bai, eta Autonomia Erkidegokoak ez. Bai Madrilen eta bai Nafarroan Sánchezen gobernuak edo Txibiteren gobernuak babes baten beharra dute, eta orduan EH Bilduk badaki bere ekarpena edo bere botuen babes hori nahi eta nahi ezkoa dela aurrekontu horiek ateratzeko, eta bestela kinkalarrian jartzen dituela berak babestu nahi dituen gobernu bi, ez? Sánchez eta Podemosena Madrilen, eta Txibite PSN geroa bai eta Podemosena Nafarroan. Alderantziz, hemen Bilduk badaki ez direla beharrezkoak bere botoak, eta seguruna bere kalkulo politikoagoan beraientzat interesgarriagoa da ez babestea Jaurlaritzaren aurrekontua, eta aurrekontu hori berez aurrera atera liteken aurrekontua da EAJak eta PSek behar besteko gehiengoa dutelako legebiltzarrean. Dena den Euskal Herria Bilduk EAeko aurrekontuak ez babestea hartu duzue harremanen haustura bat moduan? Ez, legebiltzarrean hainbat gai daude planteatuta, batzuk garrantzi gehiago emango diete batzuei, beste batzuei, baina badira zenbait oso potoloak direnak, ez direnak urtebeterako, baizik eta norabaite finkatuko dute datozen urteetan hartu beharko diren erabaki askoren oinarria, ez da? Eta alderdi bakoitzak bere ikuspegia dauka, bere legitimidadea dauka, por supuesto, bere eskubidea, bere ustez defenditu behar duena defenditzeko, baina zenbait gaieren inguruan adostasun zabalagoak lortzea, uste dugu, danontzako izango litzatekela mesedegarri, ez? Hor dago hezkuntzaren akordioa, hor egon liteke osasunaren arloko akordio bat, osasun publikoaren legearen inguruan, egon liteke baita ere jorratzeko ingurugiroarekin zerikusia daukaten 3 edo 4 lege ezberdin, ez da. Orduan, bakoitzak bere ikuspegia mantenduta, badago zertan eta non elkarrekin lan egin nahi izan ezkero. Zergaitik uste duzu ez dela posible izan akordio batera heltzea oposizioarekin? Bueno, errezena izango litzake guk esatea beste parteak ez duela nahi izan, ez? Pentsatzen dut akordio batera iristeko alde biek ikusi behar dutela komeni dela edo danentzat dela onuragarri edo mesedegarri akordio hori lortzea, eta pentsatu beharko nuke ez dela hori gertatu eta horregatik ez dela akordio horiek eskuratu. Alderdi Popularra momentuz ez da agertu negoziazioaren etetearen alde, ez? Momentuz negoziatzen jarraituko du, zuek ere jarraituko duzue beraiekin negoziatzen? Jaurlaritzak ez du inor bazterrean utzi prozesu honetan, jarrera berdinarekin eta aukera berberekin ekin dio batzuekin eta besteekin hitz egiteari, eta beraz, Partidu Popularraren atea zabalik dagoen bitartean, bide horretan ere saiatuko da Jaurlaritza. Hauteskunde urtea izanik zein puntutaraino baldintzatu du aurrekontuen negoziazioa honek? Ez dakit, Eusko Jaurlaritzak ez du hauteskunderik aurten, Eusko Legebiltzarrak ez du hauteskunderik aurten, hauteskunde horiek 2024an izango dira. Beraz, 23a Jaurlaritzarentzat da oso osorik eta Legebiltzarrarentzat ere bai oso osorik lanerako urte bat. EH Bilduren kasuan beraiek adierazi dute, beraiek horrela esan dute behar zirela egiturazko neurriak, edo erabaki estrukturalak, eta beraiek badakite planteatu dituzten gai horietako asko ez daudela ez Jaurlaritzaren da Eusko Legebiltzarrean esku, ez Eusko Legebiltzarraren esku, ez? Adibidez, beraiek planteatu dute fiskalitatearen inguruko reforma bat,
eta beraiek badakite hori ez dagoela Jaurlaritzaren esku, baina horren inguruko bozkarik ere ezingo luketela beraiek Eusko Legebiltzarrean eman. Ez dagoelako eremu horretan ahalmenik eztabaida horretarako, ezta? Orduan, zenbateraino eragin duten hauteskundek, ez dakit, ikusiko dugu. Proposamenak orduan ez dira errealistak izan? Alde batetik, Pedro Azpiazuk negoziazioak hasi zirenean eskatu zuen, eta hori da berak jarri zuen muga bakarra, planteatzen ziren gaiak izatea aurrekontuari berari buruzkoak, eta aurrekontuarekin lotuta dauden politikei buruzkoak. Eta bai Bilduren kasuan, eta bai Podemosen kasuan, izan dira neurri hori gainditu duten proposamenak edo eskariak. Eta bestetik, zegoen arlo bat, zer ikusia zuena, sail bakoitzak daukan aurrekontuarekin eta politika bakoitzak izan behar duen finantzaketa publikoarekin, eta hor, biztan da, ez dela asko sakontzeko aukerarik izan. Madrilen, akordio bat erdietzu duzue Madrilgo gobernuarekin, kupoaren legea berritzeko, zenolako garrantzia du honek? Guk Jaurlaritza bezala garrantzia handia ematen diogu, eta uste dut Legebiltzarreko talde guziek ematen diotela, beste arlo batzutan ere hitz egin da, zerga berriak kontzertatzeari buruz edo ituntzeari buruz, eta horrek adierazten du gai hau danon kezka dela, ez da. Zergatik da garrantzitsua? Alde batetik, badago halako ziurgabetasun bat zer gertatuko den datozen urteetan ekonomiaren garapenarekin, badago beldur bat zer gertatuko den Europan, Ukrainian piztuta dagoen gerrarekin, eta gero badago kezka handi bat errekinekin, energiarekin, eta egin behar den sakoneko aldaketa energetikoarekin, ez? Horrek baldintzatzen du giro hau, ez? Eta jakitea, datozen 5 urteetarako gure autogobernuaren finantziazioari dagokionez badagoela egonkortasun bat edo iraunkortasun bat oso garrantzitsua da erabakiak hartzeko. Ze ez gara urtez urte egongo beldur horri lotuta, ez? Eta bestetik, berriro ikusi da kontzertuaren eta kupoaren inguruan legeak horrela erabaki zuelako eta danok erabaki genulako, alde bien arteko akordioak behar direla eta norabait aldebikotasunaren bermea eduki behar duela edo zein erabakik, eta horregatik ere bada garrantzitsua. Aurrekontu proiektuaren testu inguruan, Madrilgo aurrekontuen hain zuzen ere, Euskal Herriak Bilduk lortutako akordioetako batzuk aurretik Eusko Jaurlaritzak negoziatzen ari zen Espainiako gobernuarekin. Zer gertatu da? Nik uste dut, Sánchezen gobernuak modu, esango nuke, abilean mugitu dituela bere piezak, ez da. Uste dut, Sánchezek behar du gehiengo bat Legebiltzarrean eta badeki norekin lortu dezakeen gehiengo hori. Eta seguruna, bidelagun izango dituen alderdi politikoek antzeko gauzak planteatu dizkiote momentu batean edo bestean. Eta nik uste dut egin duena dela grazia partitu. Orduan naiz eta kasu honetan Jaurlaritzarekin edo Eusko Alderdi Jeltzalearekin zenbait gai hitz egin da eduki aldez aurretik Bilduren botoak behar baditu, bera jakitun da Bilduri ere zerbait eman behar diola, edo PDKti zerbait eman behar diola, edo RCri ere zerbait eman behar diola. Eta nik uste dut, hartu dutela eskari guzien zerrenda, eta lehen esan dudan bezala, grazia partitu dutela. Gaiz aldatuta, Usansolotarrentzat egun berezia delako gaurkoa, udalerri izatea lortu dutelako ez, hain zuzen ere Bizkaiko batzar nagusien onespenarekin, nola hartu duzu berria? Orain arte, gure tokiko administrazioetan eta prozeduratan erabakita dagoen bidea jarraitu du gai honek, eta onaino iritsi da, ez? Alde horretatik, aldundiak eta batzar nagusiek eman diote bidea Usansoloko herritar askok planteatzen duten eskari bati. Orain ikusi beharko da, hartu diren erabaki hauen inguruan legezko bermerik badagoen, edo ez, aurrera jarraitzeko, eta orain arteko pausoak eman dituztenek uste dute badagoela berme hori. Ikusi egin beharko da. Egunotako albista ere bilakatu da, soilik bai da baietze legeak sortu duen polemika guzti hori, zigor batzuk berrikusten ari direlako, nola eragingo da Euskal Epaitegietan honen aurrean?
Nik uste dut, ona dela gogoratzea lege honek helburu batzuela. Eta zan, indarkeri matxistaren biktima diren emakumeak babestea, sexuarekin eta sexu harremanekin zerikusia duten gehiegikeriak gertatzen direnean. Orduan ez genuke ahaztu beharko zein den legearen helburua. Helburua hori da, emakumeak babestea. Eta zergatik hori, momentu batean ikusi zelako indarrean zegoen legediak ez zituela gertatzen ziren delituak behar bezala baloratzen, eta kasu batzuetan egon ziren tribunal batzuen adierazpenek eta erabakiek auzitan jartzen zutelako legearen helburua emakumeen babes hori, ez da. Orduan, orain lege berri bat egin da, eta lege berri honek gauza asko argitzen ditu. Eta uste dut alde horretatik legea positiboa dela eta horregatik izan du parlamentoan eduki zuen babesa. Egia da, orain lege berriaren irakurketa egiterakoan egon ditekela punturen bat argi geratu ez dana edo ondo kudeatu ez dana. Orduan eskertzekoa izango litzateke lehenbailen justiziaren egiturak, bai fiskaltzaren aldetik eta bai epaileen aldetik finkatzea irizpide batzuk. Eta horren ondoren Auzitegi Gorenak, Tribunal Supremoak ere, esatea zer gertatu leiken eta zerrez lege honen aplikazioan. Eta behar balitz, kasu horretan, zergatik ez, zuzenketaren bat edo egin behar bazaio, edo egokitzapenen bat egin behar bazaio legeari, egitea. Epaitegiekin lotutako beste albiste bat, entzutegi nazionalak beste 3. gradu bat balio gabetu duelako, oraingo honetan 76 urteko preso bati, aldea ikusten duzue aurreko kasuekin? Badago tentazio bat badago, ez? Nik esango nuke momentu jakin batzutan gure gizartean dana zigorraren bidetik konpontzeko. Eta ez dakit beti horrela behar duen. Lehengo guenean irakurtzen duen emakume feminista batzuk egunkari batean idatzi zuten tribuna bat, eta esatu zuten helburua etzala gero eta zigorra handiagoak jartzea, bezik eta hartu behar diran erabakiak hartzea gizarte bat formatzeko, hezkuntzaren bidetik eta pentsamentuaren eta jarrera etikoen bidetik gauzak aldatzeko, ez. Etako presoen kasuan, alde batetik, egia da, oraindik ere, gehiagizko legedi bat aplikatzen zaiela, berez legeak eskatzen duena, baino ez duago, jokatzen dutela kasu askotan, preso batzuekin, eta beraz ez litzateke erabili beharko salbuespeneko legedirik, hori da lehenengo kontua. Eta hortik aurrera, epaileak eta fiskal batzuk oso gogor jarri dira, legeak onartzen dituen edo onesten dituen neurri hauek edo abantaila hauek lortu behar dituzten presoen kasuan beraiek duten jarrerarekin, benetan bergizarteratzeko agertu beharko luketen borondatea betetzen ari den edo ez, legeak ez du berez eskatzen, barkamen eskatzea, baina dudarik ez dago, egoera komplikatuetan dauden preso askok beraien esko edukiko luketela baita ere, beraien adierazpenetan oso irmoak eta oso garbiak izatea. Euskara ere izango dugu izpide, Euskaraldia martxan dagoeneko, datorren ostiralera arte izango delako martxan, lehen egunak igarota, zenolako harrera izan duela izango zenuke? Batzutan zail da erabideetatik neurria hartzea gertatzen ari denari, ez? Nik uste dut Euskaraldi honetan daukagun erronkarik handiena, alde batetik da jendea txaparekin ikustea eta jakitea benetan ohiturak aldatzen zenbateraino ari garen, ez? Ariketa honetan. Baina esango nuke hortik aruntzago Euskaraldi honetan bereziki garrantzitsua dela ariguneen kontu hau, ezta? Hainbat eta hainbat arigune sortu dira administrazioetan, enpresetan, kirol elkarteetan, kultura taldeetan, eta horrek adierazten du, hainbat eta hainbat personak hartu dula konpromiso bat, 15 egunez arigune horietan Euskararen erabilera sustatzeko eta areagotzeko. Orduan batetik garrantzitsu bada sortu den arigune kopurua, jakingo dugu zein den azkenean zifranik gaur ez dakit, baina uste dut oso ondo doala. Eta batez ere garrantzitsua izango da, behin Euskaraldia amaituta, arigune horiek zenbateraino baliatu ditzakegun, pauso gehiago emateko, Euskaraldirik ez egon arren, Euskararen erabilera areagotzeko.
Horrelago ere hitz egingo dugu erabileraren inguruan, baina Euskaraldiaren atariko egin zuen publiko, ez? Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren aurkikuntza, zer suposatu du hori zuretzat, pertsonalki, baina baita ere Euskal Gizartearentzat? Bueno, niretzat eta maila, personalki, pertsona bezala, nik hizkuntza bat jaso dut. Etxean erakutsi zidaten gurasoek, aitaren damaren gurasoek ere hitz egiten zuten euskaraz, eta gainera sorte eukinon ikastola batera joan, eta nire formakuntza eta nire hizkuntza euskaraz jasotzeko. Eta sentitzen naiz, eta hau sentimentu bada, sentitzen naiz, 100 urtetan hizkuntza bat jaso eta transmititu duen kolektibo bateko kide, gizatalde bateko kide. Eta, horrek beste batzuei beren hizkuntzarekin bezala, niri neurearekin ematen dit horrelako poz bat, eta gainera obligazio bat ere ematen dit, eta da nire ondorengoei nik jaso dudan hizkuntza hori transmititzea eta ematea. Eta niretzat hori, pertsona bezala, hori irudikatzen du Irulegiko eskuak. Hortik aruntzago, nik garrantzia handia emango nioke, danok eduki dezakegu tentazioa irakurketa politikoak egiteko, honen gainean, ni ez naiz horren aldeko. Nik ez nuke honekin politikarik egin nahi izango, nahiago nuke egingo espalitz, eta alderantziz garrantzia handia emango nioke zientziari, humanitateen inguruko zientziei, garrantzia emango nioke Arantzadi bezalako elkarte bati, erakusten digulako egunero hainbat arlotan referentziazko erakunde badirela, eta garrantzi berezia emango nioke ikerlan hauetan edo indusketa hauetan parte hartu duten pertsoneiz ikusten ditugu Euskal Herrian zehar, urtean zehar, hainbat momentutan antzeko lanak egiten eta zientziaren bidetik aurkikuntza berriak egiten eta hoien bitartez eta hoien interpretazioaren bitartez historiaren ikuspegi berriak ematen. Eta hori, niretzat oso garrantzitsua da. Euskararen erabileran atzerakada ematen ari dela, diote datu gehienek. Uste duzu Irulegiko eskuaren aurkikuntzak nolabait lagundu dezakela Euskarari bultzada ematen? Ni ez nago konforme afirmazioarekin. Ez dakit zenbateraino adierazten duten datuek Euskararen erabilera atzera doala. Nik uste dut, Euskararen normalizazio prozesu honetan ikusiko ditugula goraberak, soinuaren auspo batzutan zabaldu egiten eta bezetan itxit, iruditzen zait horrelako goraberak ikusiko ditugula prozesu honetan, baina nik ere irakurri ditu datuak, eta irakurtzen ditudan datuak esaten didate zenbait tokitan Euskararen arnazgune izan diren herri txiki eta oso euskaldunetan zenbait gertakizun soziolinguistikoren ondoren agian lehen baino txikiagoa dela erabilera, baina baita ere irakurri dut hoien inguruko herri handiagoetan euskara dakitenen kopurua igo egin dela eta erabilera ere bai. Tolosaldean egindan azterketa hori iruditzen zait oso harrigarria dela, ezta? Etorkizunari begira iruditzen zait euskararen zaintzarako eta erabilerarako arnazguneek duten garrantzia handia dela eta garrantzi berezia hartzen dutela euskal hiztun gehiago dutelako arnazgune hoien inguruko herri handiagoak direnak hizkuntzaren erabilera eta transmisioa bermatzeko. Erabilera hitz egiten denean askotan fokua jartzen da ere ikusentzunezkoetan, ez? Ikusentzunezko plataformetan duten euskarazko eskaintzan. Uste duzu zerbait aldatuko litzatekeela euskarazko bikoizketaren aldeko apustu indartsuago bat eginez? Nik uste dut daukagun gai potolo bat dela planteatzen didazun hau. Ikusten dut gure gizartean eszizio moduko badagola, eta eszizio horrek du zer ikusia adinarekin, ez? Adin batetik gorakook modu tradizionalean erabiltzen ditugu edo konsumitzen ditugu oraindik hedabideak, eta ikusten dugu baino gazteagoak direnek beste bide bat hartu dutela. Nik ez dakit bide horrek noraino joko duen, ez da? Ez da bakarrik ikusen entzunezkoena, da ikusen entzunezkoak, baina modu digital batean. Ez telebista bitartez, ez irrati bitartez, bai pantailen bitartez, eta pantaila horietan dagoen eskaintza erraldoia da. Erraldoia da. Kontsumorako sortutako produktu masibo bada, eta milaka eta milaka eta milaka dira eskaintzen diren edukiek. Hoiek danak euskeraz edukitzea, amets bada, helburu bat izan liteke, baina asko kostatuko zaio.
Orduan, pentsatu beharko gunuke ongi nola kokatu behar dugun ikusentzunezko digitalen mundu horretan. Eta nik apostu bat egin behar banu, gehiago egingo nuke apostua sorkuntzaren alde eta euskaraz sortutako produktuen alde, eta euskarazko azpidazketaren alde. Bikoizketaren alde baino gehiago. Administrazio publikoan ere bada euskararekin lotutako korapilo bat, azken asteetan ikusi dugu erabakiak berriro hartzen ari direla honen inguruan, baina epaitegietan zein da egiten duzun irakurketa? Bueno, ni gobernu baten kide naiz orain dela 6 urte, eta aitortu behar dut zenbait arlotan ikusi ditu dela azken aldi honetan erabaki asko gobernu bateko kide bezala asko harritu nautenak. Batzuk zerikusia dute hizkuntzarekin, beste batzuk zerikusia izan dute administrazioaren funtzionamentuarekin, beste batzuk zerikusia izan dute pandemia bezalako osasun egoera batekin. Uste dut gaia pixka bat bere honetik aterata dagoela. Eta hizkuntzara bueltatuta egia da izan direla azken aldi honetan 2 edo 3 epai atentzioa eman dutenak, baina nahiago nuke horri begiratu beharrean begiratzea, orain dela 40 urte euskararen legea onartu zanetik gure administrazioetan egin den bideari, eta hartu diren erabaki guztiei eta eman diren aurrerapauso guztiei. Ze horiek oinarri sendo batzuk ipini dituzte euskararen normalizazioari bultzada bat emateko, administrazioetan eta zenbait esparru pribatutan, eta uste dut hori izango dela gero ere bidea. Euskararen hain zuzen ere, euskararen aurkako pintaketa batzuk, eta baita ere feminismoaren aurkako pintaketa batzuk mezu irangarriak agertu dira, Donostiako Zurriola ikastolan, zeren isla dira horrelako gertakariak? Dudarik gabe, intolerantziaren adierazgarriak dira, ez da. Harrigarria da, agertzean astuta pintada bat, pintada hori gertatzea ikastola batean, eta gainera agertzean astuta euskararen aurkako jarrera bat eta berdintasunaren aurkako jarrera bat, ez? Azkenean, berdintasunean eta elkarrekiko errespetuan oinarritu behar dugun konbibentzia baten aurkako erasoak dira, eta kezkagarri dira zentzu horretan. Ostiralera begira, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna, urtarriletik irailera indarkeria matxistaren lotutako delitu kopuru ehuneko 14,6 dela dio ertzaintzak, eta hain zuzen ere testuinguru honetan badei egin duzue indarkeria matxista gaitzesteko forma guztietan, gizartari oroar, baina batez ere gizonezkoei ere, ezta? Berdintasunarena da, oinarrizko giza eskubideekin zerikusia duen kontu bat, eta gu gizarte osoak onartu beharko lukeen kontu bat da. Beharrezkoa da, giza eskubideen errespetuagatik eta konbibentziak horrela eskatzen duelako, eta gure arteko errespetuari hala dagokiolako, berdintasunaren bidean aurrera pausoak ematea eta bermatzea emakumezkoek gero eta gehiago izango dituztela aukerak gizonek bezala aurrera egiteko gizarte honetan. Eta emakumeen aurkako indarkeria da, seguruna, berdintasun horren aurka dagoen gauzarik mingarriena eta salagarriena. Eta hor, dudarik ez dago, generoei edo sexuari begiratuta, gizonezkoak direla indarkeria eragiten dutenak emakumezkoen kontra, eta hori izan da, azaroaren 25-ari begira, erakunde guztietako ordezkariek plazaratu duten deia, gizarte osoak hartu dezan bere konpromiso bezala berdintasunarena eta indarkeriari aurre egitea, baina bereziki gizonezkook onartu dezagula eta hartu dezagula gure gain berdintasun horren bidean daukagun erantzukizuna eta obligazioa. Babingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politika sailburua. Eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrak zuei. Hurrengo arte. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jose Becerra. Orain arte. Ezagutuko dugu. Bazatuzte? Guazen!
Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro! Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak.
horretan. Argia da, pantalla horretan. Amundegiak irentsi zaitu. Gaur luzeetan, ia da ez zaudela. Igo da berriz, euria azpitik. Sua lehiotik, galdua zara soilik. Igo da berriz, euria azpitik. Sua lehiotik, galdua zara soilik. Super lasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, eserreiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan hon nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Super lasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, eserreiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan hon nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Dira gaur daudenak eta hainbat joan zirenak. Ala ere beti aurrera, betikoak ditut atzean. Soinu berri bat kalean, bueltan gerlarik hemenak. Piraten moduan, zaintzen dut nire altxorra. Apurtzen burua, beti korrontaren kontra. Baina orain lotan, nako egun osoa. Zigarro bat ahora, eta kezka kanbora. Mamontzako Pac-Man, baita Black Mamba. Sotik bueltak, azetitzen naiz Batman. Puliron, yeah. Bala gorria Ferrari, Dacia Sandero gidatzen, kontrol polizialak saiesten. Run. Besarkada handi banitan konfiatu ez zuten irakasle hoientzako. Enintzen jaio eredu izateko, ez da ere denbora galtzeko. Ala ere,
Begira norarte lugaren, diru gabe, zer gabe, dena lor daiteke. Munduari bueltak ematen, soilik nire ondoan bazaude. Denbora kontuan hartu gabe, guzkia itzali arte. Super lasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, zerraiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan on nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Super lasai, inoren zain, horrela gaude tranquil. Ondoan iruan nahi, zerraiteko gaitzarrenetan ditu nirekin. Festan on nahi, beti jeri jai, ligonetan MVP. Buruan Hawaii, ahoan Bombay, mona mugalon pagi. Egunero bezala solasaldiari ekingo diogu horretarako gaurkoan gurekin ditugu Aletxar Gandoña, eguerdion. Eguerdion Leire. Eta Jose Becerra ere gurekin, eguerdion. Kaixo, Leire. Beno, aurrekontu proiektuari buruz hitz egiten hasiko gara, egunotako gaia ere baderako, ez? Hain zuzen ere egun klabeak direlako, horiek onartzeko bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Madrilen ere, baina Euskal Autonomia Erkidegoan tikasita, ez? Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek dagoeneko adierazi dute ez dutela bat egingo, negoziaketak itxitzat eman dituzte, ikusiko dugu informazioa eta jarraian komentatuko dugu. Hirugarren eta azken bilera izan dugu EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemoseki IUrekin bi alderdiek alde bakarrez utzi baitute aurrekontuen negoziazioa. PP Ciudadanosek bihar bere jarrera azaltzeko konpromisoa hartu du. Guk gaur gobernuari esan diogu egin digugun proposamenak ez dioela erantzuten inondik inora Euskal Herria Bilduk mahai gainean jarritako arazoak erantzuteko dagoen beharrari eta zentzu horretan Euskal Herria Bilduk ez duela jarraituko borondaterik ikusi ez duenez gobernu honen aldetik eszenifikazio bat egiten. Iruditzen zaigu egoera benetan konplexua eta kezkagarria dela eta herritarrei zor diegun zintzotasunagatik eta leialtasunagatik ez dugula jarraitu behar egoera hau nahasten. Horixe egoera, aurreikusi zitekeen Araitz. Bai, nik uste dut guztiok espero genuen agertatu da, ez? Azken finean fiskalitatean ez badira sartzen eta esan zuten, ez? Argi eta garbi hori ez zutelako ukitu nahi edo, akordiorik ez zirela helduko. Dena den, nik uste dute, edo arraro egiten zaidana da, hori, gehiengoa aukinda horako paripe bat egitea, ez dakit, hori aipatu dutena, ez? Azken finean, eta gainera hori krisia dela eta itxakitzat hartzen, esatea, hori, akordio batera heldu beharko garela, justo kontrakoa, ez? Nik uste dute, orain da momentua negoziaketa indartsuak egiteko, eta bada momentua hori, bai zerbitzu publikoak indartzeko, eta baita ere reforma fiskala aurrera eramateko. Azken finean, egiten ari diren, edo aurrera eramaten ari diren neurriak, ez dira heltzen guztietara, ez dira guztiontzat, laguntzak edo diru laguntzak edo nahalako, arduan. Nik uste dut, dala momentua aldatzeko un poko, zeintzuk diren, ditugun tresnak eta guazen erabiltzera, eta nik uste dut reforma fiskala horitariko bat dela eta oso garrantzitu.
zu pentsatzen duzu hiritarrek pentsatzen duten moduan, baina ni egon naiz egoera horretan, eta politikariek pentsatzen dutena da, hurrengo urtean hauteskundeak badaude. Orduan, guk paripe hori, edo eszenifikazio hori egin behar dugu, geure borondate adierazteko, baina denok dakigu ez garela inora iritsiko. Orduan, eszenifikazioa egin behar dugu aurretik, eta eszenifikazioa egin behar dugu ondoren. Eta orain hasiko da bigarren txanda, eta izango da osoko emendakinen txanda. Eta horretan ere, beste diskurtso batzuk entzungo ditugu, bakoitzak errudunaren papera ez hartzeko. Eta jaurlaritzak bere papera egin du, eta oposizioak berea. Eta zuk esan duzun moduan, paripe bat da, baina hauteskundeei begirazuk adierazi behar duzu, hori, prest zaudela, baina bestea izan dela erruduna, eta horrezegatik ez garela inolako akordiorik iritsiko. Bestela, irailean badakizu talde batean akordio batera iritsi nahi duzun ala ez, eta gobernuak ere badaki, orduan eszenifikazioa oso desberdina da, eta horrezegatik denok genekien eszenifikazioa ikusita, ez zirela inolako akordiorik iritsiko. Bai, batez ere kontuan izan da ez, gaien osoa dutela, aipatu duzuen bezala, eta hauteskundak ere tartean daudela, ez? Dena aurrera aterako dira, oposizioaren babesa gabe ez badute ere. Gaiz aldatuko dugu, hipoteken inguruan ere hitz egingo dugu gaurkoan, Espainiako gobernuak ere ontzen ari delako, ez, aurrekontu proiektua, eta horretan hipotekekin igoerari aurreketeko neurri berriak onartu dituelako ere, hain zuzen ere bakizue interestasen igoerak sortu duela egoera zaila, hainbat eta hainbat herritarrengan hipoteka dutenak ikusi dutelako nola egun batetik bestera biderkatu zaien hipotekaren zenbaki hori, ezta, eta horri aurre egiteko neurri sorta onartu du Espainiako gobernuak. Ikusiko dugu. Hemos adoptado un paquete importante de medidas para reforzar la protección de los ciudadanos en el ámbito financiero. Vamos a conseguir aliviar la carga hipotecaria de los hogares más afectados por la subida de los tipos de interés. Se trata de una medida que puede proteger a más de 1 millón de hogares. Neurri hau hartu dute besteak beste familia gehiago eragiteko helburuarekin, eta erakusgarria ez Nadia Calvinok aipatu duen hitzetako bat edo esaldietako bat, eta horixe da zaurgarritasun arriskuan dauden erdiko klaseko familiei ere laguntzeko nahia agertu dutela, ez? Nahiko erakusgarria da zenolako egoeratan gauden ikusteko. Bai, nik uste dut azken finean perfila aldatu dala, ez? Osa, dinot. Eta horrek eragin aukiko du gure bizi moduan. Baina nik betiko moduan ikusten dudana da, izango da epe laburreko neurri batzuk, azken finean jarraitzen baldin badugu etxe bizitza negozio bezala ikusten, ez dugu irten bide bat betirako lortuko. Eta hauek izango dira, beste partxe bat, eta gainera beti doaz lotuta jendearen dirua mugitzeko edo analakoa, eta ez bankuen etekinak murrizteko. Eta hortik joan beharko da, ez? Nik uste dut lehen aurrekontuei buruz hitz egin dugunean, hori erreforma fiskala edo alakoa horrek laguntzen du. Laguntzak edo lako neurriak, epen motzekoak, nik uste dut ez dutela mintzat arazoarekin amaituko edo. Ez justu kontrakoa, izatez, bankuek ez dute ezer galduko eta gehiago irabaziko dute neurri honekin, ze nik berria entzun nuenean, pentsatu nuen, oso beharrezkoa da neurri hau, baina gero, zehaztasunak jakin ondoren, pentsatu dut,
eske hau da estenifikazio hutsa. Eske justu da bankuen alde. Alde batetik, interes tipoak igotzen baldin badira, jendeak ez du ordainduko bere hipoteka, eta bankua geratuko da etxearekin, lehen krisia gertatu zen bezala, eta denok dakigu etxe horiek orainik ere hor daudela, saldu gabe. Orduan, bankuei ez zaie interesatzen hori etxearekin geratzea, eta gainera daude desauzioak eta kaleratzeak eta abarrak, ezta? Baina gertatuko dena da, zorra mantenduko dela. Hau da, jendea interesak ordaintzen jarraituko duela, orduan gehiago ordainduko du, baina zorra hor geratuko da, 5 edo 7 urte barru jarraitzeko. Orduan, ikuspuntu horretatik, jendeari ez diozu inolako mesederik egiten, baina bankuei bai, orduan, justu kontrakoa da. Eta ikuspuntu horretatik, ni ados nago Yolanda Díaz ministroak esan duenarekin, krisi honen edo interes tipoen igoera kostuak ez badu elkar banatzen, argi eta garbi. Azken finean beti instituzioak eduki dute dirua edo neurriak bankuak salbatzeko, baina ez pertsonak salbatzeko. Eta gero haiei ez diegu eskatzen emandakoa, bueltan, eta nik uste dut hori jendea gero ordaindu behar izango du, berdin eta azkena da, borondatezko neurriak dira. Orduan, bankuek onartu behar dute eta konpromesua hartzen dute, baina haiek onartu behar dute. Orduan, haiek ikusiko dute, eta seguru ez dela jendearen mesederako. Baizik eta euren irabazien mesederako. Bide horretatik ostegunean diputatuen kongresuan ere onartzekoa da, enpresa elektrikoen eta bankuen gaineko zerga berezi hori, aurreikuspenen arabera onartuko dena, baina hemen ere planteatzen den galderetako bat da, gero bildutako diru hori zertarako bideratuko den esaterako. Zerga guztiekin gertatzen da galdera bera. Orduan ikuspuntu horretatik ez da desberdina izango, baina bai egia da orain hipotekekin neurri zorrotzak hartzeko momentua da, justu honetan, eta ikusi dugu hori bankuen irabaziak ez direla ikutuko, bai gero zerga jarriko dugu, baina jendeak ordainduko duena ordainduta dago. Orduan, jendeari zer egiten dugu bildutako diru horrekin haientzat ez baldin bada. Orduan, neurri zorrotzagoak hartu behar ziren, bankuek ere ez bakarrik euren irabaziak zergatzeko edo baizik eta murrizteko. Gainera nik uste dut aukera galtzen ari garela, krisi garaian gaude, osasun krisi batean egon gara, eta ez gara izan kapazak influxu puntu bat sortzeko eta benetako neurri sakonak bai gainean planteatzeko. Eta hori da nirik eskatzen nahuena, goaz gauzak tapatzen, edo ez dakit zuloak tapatzen, eta ikusiko dugun izango da hori epeluzerako ondorioak izango direla oso latza. Eta zuloak tapatzen ditugu diru publikoa. Noski baiet. Hau da, gazaren prezioari murrizketa bat jartzen baldin badiogu edo elektrizitateari, ez da enpresa elektrikoen edo energetikoen kalterako, baizik eta diru publikoarekin ordainduko diegu. Orduan, beti gertatzen da gauza bera. Bai, zuloak estaltzen ditugu gizartean, baina enpresarientzat edo enpresentzat ez da inolako eraginik. Orduan, ikuspuntu horretatik, haiek ez dira kesatzen, eta horrezegatik daude isil-isilik neurri aurrean. Partxeak omen dira, struktura berdina dauka esaterako Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzak alokairuentzako, azken finean horrek ez duela sakoneko arazoari erantzuten. Eta gainera hemen behin baino gehiagotan aipatu dugu, diru hori jabeen poltsikoetara joango da. Orduan, hau da gauza bera, baina bankuetara joango dela. Azken finean ez dira mugatzen etekinak edo espekulazioa. Egiten dana da, dirua emotea jendeari, haiek eman alizateko, bai bankuetzei,
bai jabei etekin gehiago ateratzeko eta espekulazioarekin jarraitzeko. Interes tasaren igoerarekin 8.000 milioi pasatu dira jendearen poltsikoetatik jabeen poltsikoetara edo bankuen poltsikoetara. Orduan, 8.000 milioi. Gainera ezin dugu ahaztu diru hori gurea dela. Osasen nahi dut, jendearena dela. Eta zerbitzu publikoetan inbertitu beharrean, edo etxe bizitza publikoan sartu beharrean, olako gauzetara erabiltzen da. Eta hemen aipatzen dira hipotekak, baina alokairuak hor daude. Eta orain, kaleratzeen 60% dira alokairuak eta ez hipotekak. Aintzat hartu behar ditugu. Eta ez eta eskutu sozialaz hitz egin denez, azken urteotan COVID garaian esaterako paperean jartzen duena eta gero praktikan gertatzen dena aldea badago. Bai, baina hori betikoa ez, arautegia aldatzen da eta oso moteltzu gainera, baina gero bermatzen dena ez da hori ez, gero errealitatea ez guztiz ezberdinakoa. Ostegunean dena den zerga hauen onarpenaren zain, zer iruditzen zaizue horrelako neurriak hartu izana eta letra xera begiratuta, ez da, esaterako energia enpresen gaineko zerga bakarrik izango da Espainian garatzen den konpainia horien negozioaren zatiari eragiten diona, ez? Ez dakit hau trampatia den nolabait, Joserra? Ez dauka inolako eraginik euren negozioetan. Euren negozioak daude kolokan autokontsumoa garatzen dugunean. Orduan, bai, jendearen esku uzten dugunean energia ekoiztea, orduan, bai, baina zerga gehiago ala gutxiago haiek badaukate hainbat eta hainbat aholkulari hori biderkatzeko eta euren kalterako ez izateko. Orduan, euren negozioa berdin jarraituko du. Igual justu kontrakoa, krisi energetikoaren ostean hainbat eta hainbat kooperatiba energetikoa igual bere ateak itzi beharko ditu eta haien bezeroak betiko enpresetara itzuliko dira. Orduan, ikuspuntu horretatik edo garatzen badu autokonsumoa edo egoera orokorra berdin geratuko da. Bai, ni bai publizitazioaren aldekoa naiz. Batez ere ikusten dudalako bestela oligopolioek botere osoa daukate eta haiek beraien etekinak ez dituzten murriztuko inondik inora. Egunotan ere, oraindik ere, COP27aren ondorenak komentatzen ari gara, ez da, zer eman duen bilera horrek, eta besteak beste adostu da ez funtz bat eratzea, hain zuzen ere herrialde garatuenek, hau da, CO2 izurketa gehien egiten dutenek, funtz bat eratzea konpentsatzeko ez, klima larrialdearen ondorioak, oroar herrialde ez garatuetan gertatzen direnak, ez? Eta Oxfamek ere horrelako ikerketa bat edo horrelako txosten bat azaldu duela gutxi, ez milioi asko dituztenen bizimoduek eragiten dituzten emisioak, bataz besteko herritar batena, baino milioi bat aldiz altuagoak badirela, ez? Nik uste dute gauza jakina badela, ez? Logikoa ere izan daitekena, baina honek zenolako ondorio praktikoak dakartza. Praktikoak igual gutxi, baina arlo ideologikoan oso garrantzi handikoa da. CO2ko izurketen aurka gaudenontzat edo berdeontzat hori da garrantzitsuena, baina arlo ideologikoan ere badaude ezkertiarrak eta ezkertiarrentzat desberdintasunaren aurkako borroka da garrantzitsuena. Eta justu informazio honekin bi borroka horiek lotzen ditugu. Eta konturatzen gara, CO2ko izurketak murrizteko ezinbestekoa da desberdinen aurka jotzea. Eta horrezegatik, pentsatu behar dugu, bide horretatik, hau da, pobrezia kentzeko edo aberastasuna banatzeko eta egoera orekatzeko bidean, aurrera pausu gehiago lortuko ditugu CO2ko izurketen aurka. Bai, han dinot printzipioz positiboki hartzen da, baina nik uste dut informazioa guztiok enekin. Dinot ez da gauza... Jendea arrunta, zu pentsatzen duzu, kaleko jendea edo badakiela
Bueno, a ber, aberatzak bai, kontsumitzen dutena bai, baina bere eragina kliman... Bere eragina zuzena kliman, igual ez da nabaritzen, hau da, jet pribatu batek kutsatzen duena, pues igual jendeak ez daki pentsatzen du, kotxe bezalakoa, edo. Gu biok, igual ez, edo gu hirurok, baina kaleko jendeak nik pentsatzen dut ez duela irudi osoa nola hobeto bizitzen direnak gehiago kutsatzen dutela. Gehiago bai, baina hainbat aldiz gehiago, milioi bat aldiz gehiago, nik pentsatzen dut imaginatzeko zaila dela. Ez dakit, ni batzutan, igual da beste neurri batean pentsatzea, baina igual pentsatzen baldin baduzu turista batek kontsumitzen duena, gurea baino bikoitza edo izango da. Hori da. Toaiak garbitzen direlako egunero, ez dakizen, hoteletan dauzenak. Igual neurri txikiago batean ikusten dut, pentsatzen baldin badut olako Katarrean gertatzen ari den jaialdia doana olakoa, pentsatzen dut hori izango dela. Gure artean, urtero, ez dakit zenbat aldiz hartzen ditugu hegazkinak. Eta ni pentsatzen dut ez daukagula irudi osoa ikusteko zen olako eragina duen abioi horrek hori zeobiko isurketetan. Eta ikustea oso aberatsa baldin bazara, milioi bat aldiz, baino gehiago kutsatzen baduzu, pizka bat egoera hobeto kokatzeko edo irudi egokia edukitzeko oso baliogarria da. Nik uste dut gaur egun igual honen gainean egon beharko ginateke olan jarraipen bat emateko eta izateko, jakiteko ze ondoriak ekarriko dituen, zenbat diru jarriko duten, eta noiz jarriko duten, ez? Gero epeetan, batez erolako kunbretan, batzutan jartzen dute data bat, eta gero pasten dira urteak eta hor hartutako neurriak ez dira bermatzen. Bueno, a ber, eske kumbrearen lehenengo akatsa handia da, eta honekin jarraituta, desberdintzen ditu herri txiroak eta herri aberatsak, baina herri aberatsetan pilo bat txiro daude, eta herri txiroetan ere aberatsakoa daude. Orduan, ez dugu pentsatu behar herrietan edo baizik eta pertsonetan, eta euren bizimoduetan. Eta hori da garrantzitsuna, horrezegatik ikustea oso aberatsa baldin bazara eta zure bizi maila oso altua baldin bada, askoz gehiago kutsatzen duzula, ez gehiago, ez askoz gehiago kutsatzen duzula, niretzat baliogarria da. Dena agian, ez dakit niretzen zantzioa izan daiteke ez, baina aberatsenek ez dutela kontzientzia klimatiko hori, besteek izan dezaketena. Zer uste duzue? Pues es que kontzientzia klimatikoa oso eskasa da, oroar, eta aberatzenen artean, pues es que haiek bizi dira bizitzaren aurpegi ona, orduan ez dira kezkatuko, eta gainera, badaude asko eta asko pentsatzen dutena, hori espaziora joango dira beste planetaren bila, eta hor ere badaude, eta filosofiaren aldetik badago korronte berri bat horrela pentsatzen, oso aberatsak direnak haientzat nahi dutela planetako baliabide guztiak eta gainontzekoak baztertu behar direla eta hilko direla euren mesederako, euren belaunaldien mesederako. Gainera, nik uste dut ez bakarrik aberatzek, nik uste dut nahiz eta kontzientzia auki zure bizimodu aldatzea besteen onerako oso zaila da, baita guretzat ere, eta ez gara aberatzak, nik uste dut batzutan esaten dizute, igual telebista aukiko ez bazenu, Afrikan, ez dakiz zer gertatuko litzateke.
Eta esaten duz, esken telebista gura dut. Eta ez gara kapazak guren bizimodu eta nik jet pribatua behar dut. Igual beste neurri batean esaten dute beharrezkoa dala. Gu mugikorrarekin dekogun menpekotasuna, pues ahi igual jetarekin, esan nahi dut. Haientzat igual ezinbestekoa da jeta edukitzea. Asko, baina horregatik diot, askotan klima larrialdiari aurrekiteko neurriak norbanakoen gainean jartzen direla, ez? Eta honek erakusten duzen olako kontraesanak dituen horrek ere. Bai, ala eta guztiz ere, eta informazio hori ikusita, pentsatu behar dugula bakoitzak bere erantzukizuna duela. Baina ondo neurtu behar du noren erantzukizuna eta besteen erantzukizuna. Eta hori jakitea ez da aitzaki izan behar bakoitza bere bizimodu arruntan neurriak hartzeko guztion artean aurrera joteko, bestela ez dago irtenbiderik. Aurrera jarraituta, elikagaien banku ez ere hitz egingo dugu, badakizue azken aldian laguntza, azken urteotan bezala, laguntza eskaintzen dutela ez da, eta inflazioarekin aurten are gehiago ekinka larrian daudela aipatu dute, eta elikagaien falta sumatzen dutela batez ere inflazioarekin lotuta ez da, prezioen gorakadarekin lotuta, eta Bizkaiko elikagaien bankuak esaterako 1 milioi kilo janari bildu nahi du asteburuan. Nola ikusten duzu egoera guztia? Lehenengo eta behin jakitea hori lortzeko diru gehiago eman beharko dugula guztio. Ze, klaro, lehen, ez dakit, garbantzo edo danalako pote bat, balio zuen presio bat, eta orain, igual, pikoitza edo gutxi gora bera. Gero kontutan hartzea, umentzako produktuak oso garestiak direla, ez ziren izan behar, eta tanpoiak bezala, badauz gauza batzuk, daukatela prezio batzuk onartezinak direla. Beste aldetik esaten dutela da, janari erdi eginda, eman beharko dela, ze oso dituta gaude pasta emateko edo arroza emateko, eta esaten dutena da, orain da momentua gauzak erdi eginda emateko, ze jendea elektrizitate gutxiago erabiliko du hori egiteko. Eta gero bebai nik uste dute aurre iritziekin egongo den talka, nik uste dut perfila aldatu dela, leku guztietan perfila aldatu da, horregatik laguntzak beste jende motei begira daudela zuzenduta, eta nik uste dut aurre iritzekin amaitu behar dugula, ze jende batzuk agian ez da hurbilduko lotzagatik, eta nik uste dut jende gehiago behar izango du elikaduen bankua, eta betiko kontua, olako gauzak egiten dira bolondrez jendearekin, elkarteek arduratuta, eta ez instituzioek arduratuta, esan duguna. Bankuak salbatzeko prest daude, baina pertsonak salbatzeko ere ez. Eta ematerakoan gauzak bebai sartu polboroiak eta loko gauzak, ze azken finean gabonetan gauz eta gabonetan gauz guztio. Ze batzutan bebai, jendea eskatzen duenean ematen diegu gauza oso arruntak ez gara konturatzen, haiek bebai, olako sisteman sartuta daudela eta bebai balako gauzak nahi dutela. Azken finean, azken bora honetan ikusten ditugu jendea eskatzen, baina mugikorrarekin, eta jendea, baina mugikorra ordaintzeko badaukate, ez como jolin. Horreino, heltzen gara. Bai, elkartasuna ondo dago, eta ikuspuntu horretatik lagundu behar dugu, baina egia da, elkartasuna beti pertsonak adierazten dutena. Instituzioek, zuk esan duzu, galduta daude hortik. Eta enpresak, bebai, gehienak, eta zaborrera jaki gehienak botatzen dituztenak dira enpresak. Jaki horiek saltzen dituzten enpresak. Orduan, ikuspuntu horretatik, elkartasuna adierazteko, momentu ona da enpresei ere bere ekarpena handitzeko momentua. Eta elkartasuna ondo dago, baina elkartasun honena dira zergak. Eta zerga horiekin instituzioek konpondu behar dute egoera, jendea elikagai bankura ez iristeko. Ez han jakiak lortzeko, baizik eta horra ez iristeko. Eta tarte horretan lan pilo bat egin daiteke, sarrera nahikoak ziurtatzeko, edon hori egoera horretara ez iristeko.
Eta hori izan behar da instituzioen lehentasuna. Gero, elkartasuna, ados, guztion artean egingo dugu, baina enpresen papera ere neurtu behar dugu. Izan ere, gizartearen gizartearen ardurapean gelditzen ari da elikagaien bankuen biziraupena, elikagaien bankuek zenolako elikagaiak eta zenbat eskaini ahalko duten aurten, ez? Eta agian ez da bere gain hartu beharko luketen erantzukizuna. Nik ulertzen dut zuk esan duzuna eta gainera ados nago, baina ni igual enpresei ezin diet eskatu emotea, baina instituzioei bai. Azken finean gure dirua da, horregatik aurrekontuak egitean nik uste dut inbertitu behar dela, hainbat puntutan normalean inbertitzen ez diren puntuak direla. Bai, baina ni dinot adibidez, elikagaiak zaborrera botatzen direnean edo bota aurretik legeak badaude hori ekiditzeko. Eta bide horretatik ere jantoki sozialetara edo eramateko beharra, eta ez borondatez, baizik eta beharra, ezinbestekoa da esparru horretan hori elikagai gehiago edukitzeko, ze azken finean berria da hori, ez dago elikagai nahikorik bankuetan behar guztiak asetzeko. Horrezegatik aipatu dut nik enpresak edo jantokiak, baina batez ere kate handiek botatzen dutena bideratzeko, aurretik bideratzeko. Eta oso interesgarria ere, Alaitzak aipatu duen alintxeago, ez? Zenolako elikagaiak zartzen ditugun zazki horietan, argi dago lehentasun batzuk egon badaudela, ez? Baina zerbitzu sozialek ematen duten txartela bezala, ez? Hainbat eta hainbat elikagai, edo hainbat txokolatea esaterako, edo joguriakin batzuk, ez direlako barnebiltzen txartel horretan, eta guk ere horrelako bankuetara hurbiltzerakoan ez ditugula horrelako jakiak ematen, ez? Ematen du ez pobrea izatea, edo ez dizula ematen ez duzula horren beharrik, ez? Edo ez duzula eskubiderik txokolateaz gozatzeko esaterako. Bai, baina nik uste dut da aurre iritsi bateko bulako. Horregatik aipatu egin dut, hori gabonetan guztio gaudela, eta gabonak ez baldin bagaude txokolatea jatearen beharra eta eskubidea daukagu, eta pentsa ezazue hor dauzela, umea dauzela, dinot, egongo direla urte betetxeak, orduan, ez dakit nola esan, zabaldu begirada nik uste dut aurre iritsi asko ditugula, eta bada momentua hori horrekin mosteko. Dena den, aipatutakoa, esan dutenaren arabera gauzak erdi eginda emon, umentzako gauzak beharrezkoak dira eta garestiagoak dira, nik uste dut erreza da hori, igual pasta zera emotea, igual hobeto izango litzateke olako poteak pure edo umentzako. Nik uste dute batzutan ez jakintasuna asko dagoela hor, ez dakigu zer behar den, edo igual adineko pertsonentzako pañalak, edo ez dakit, ez dekot burua hor kokatuta, baina nik uste dute igual horri buelta bat eman beharko diogu. Eta ez bakarrik hori elikagaien bankuei buruz, baizik eta jada, hotza heldu da. Zebe bai, badirudi ongi etorri refusiatuek bidali dutela mezu bat esan ez arropa behar dela, losakoak behar direla, botak behar direla, ikusten da orokorrean hori dagoela kriston beharra. Guztiok zeo zer eman behar dugu eta elkartasuna erakutsi behar dugu, baina nik uste dut instituzioek babestu behar gaituzte eta ez bakarrik gu geu, baizik eta guztiok. Hortxe gelditzen da mezu hori ere, eta gaurko beste albiste bat ere komentatu behar dugu, da Bizkaian beste herri bat izango dugula, horixe da Usansolo, Bizkaiko Batzar Nagusiek gaurkoan bozkatu dutelako Usansolo Galdakotik bereizteko prozesua, eta gauzak horrela, esan bezala, udalerri bihurtuko da, ikusiko dugu. Botutara jarri behar dugu batzordearen irizpena, hori da bozkatuko duguna. Bozkatu dugu, emaitza ulerma da, guztira berro eta beratzi botetan dira, baiezkoak izan dira botan eritzi, ezezkoak izan dira sortzi, abstentzioa bi, beraz, onartutako batzordeko irizpena eta ondoen herria Usantzolo herria.
ikusi duzu, momentuz behintzate ofizialki bada ere, udalerri bihurtuta Usansolo aspalditik datorren eskakizun bati erantzunez. Bai, azken finean muga sortutakoak dira, ez? Eta orduan herritarrik nahi baldin badute aldatu, nik uste dute positiboki hartu behar dela. Ez dakit nik ero estatuek onartuko duen edo ez. Ez daikot oso argin, Ez, legea ikusita ez daukat eskubiderik, baina legea alda daiteke eta ikusi dugu hainbat adibide azken hilabeteotan legeak aldatzeko edo legeak eskatzen duena aldatzeko eta kasu honetan ere posible da eta inor ez dago horren aurka. Dinot, inore beti dago jendea, baina oso gutxi dira Usansolo herri bihurtzeko kontra daudenak. Orduan, ikuspuntu horretatik, ni pentsatzen dut Espainiako gobernuaren aldetik ez dute inolako oztoporik jarri behar. Jarriko dute, haiek beraiek. Zako da borondate politikoa, betikoa, ez? Hori da. Ez dago, oztopoa, legearen oztopoa badago, baina borondate politikoarekin gaindi daiteke. Dena dela gaurkoa egun zoriontzua Usansolotarrentzat, beraz zorionak ere hemendik, ezta? Eta gezaldatuko dugu, ostiralera begirare jarriko gara, azararen 25 delako, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna, eta testu inguru honetan, aste honetan zehar, lerroburuak bete dituelako osoik bai da baietze legeak, sortu duen polemikak, ez dakit zen olako irakurketa egiten duzuen gertatu den guztiaz. Ni lehenengo eta behin esatea hori, aurten hiru emakume hori eraiak izan direla, 2003tik 115 izan dira eta gehi 11 adintxikikoak, nik uste dut bada garaia neurriak ipintzeko, hori aldez aurretik. Beste aldetik, orain ikusiko ditugu instituzio guztiak morez margoztuta, aprobetsatu behar da, ze niko goratzen dut hemen egon ginen alarde egunean, eta esan genuen batzuk isil-isilik daudela beraien bulegoetan, eta segurazki azaroaren 25ean aterako dira beraien logoekin, eta hori gertatuko da. Nik uste dut bebai aprobetsatu behar dela, eta legea dela eta nik uste dut arautegiak batzutan moldatzen dira, baina gero interpretazioa epaien eskutik gelditzen da. Eta horrek ekartzen dituen ondorioak. Eta hori aldatzeko, ez dakit zer egin dezakegu, azken finean, epaiek, badakigu nortzuk diren, nortzuk heltzen diren epaiak izatera. Dena den fokua non jarri den, zer uste duzu? Agian politikoak izan du pisu gehiago juridikoak baino? Emakumeak libre izateko bidean, oztopoak anitzak izango dira. Orduan, legea zen oztopo bat, arlo politikoan uste dut hobeto edo bere lan egin dute, eta orain da epaileen jarrera eta interpretazioa. Eta hori oztopo bihurtzen baldin bada, hurrengo pausoa izan behar da hobetu legea eta jarraitu aurrera, baina ez zaitez geratu esanez, epaileen erruan, badakigu nolakoak diren epaileak eta zen nolako fama daukate estatuan. Orduan, ikusiko dugu epaimai gorenak zer esaten duena, baina euren interpretazioa ere restriktiboa baldin bada, aldatu behar dugu legea eta jarraitu behar dugu aurrera. Emakumeek badakite oztopo guztiak gainditu behar dituzte eta beste oztopo bat izango da. Zoritzarrez esan behar dugu. Eta hurrengo ostirala da oso eguna proposa ikusteko zenbat oztopo gainditu diren eta indar gehiago hartzeko hurrengo oztopoa ere gainditzeko. Eztabaida honek ere beste eztabaida bat sustatu du, mugimendu feministaren baitan batez ere eta punitibismoaren arlotik, zigorraren arlotik, ea zigor gehiago edo handiagoak ekartzeak egiten duen legea hobea, ala ez, bertan ere badago zer esana eta pilpilean dagoen eta korapilatzua den gaia bada ez. Dena den, egoera honetan etorriko da, azaroaren 25 eta
ikusi da instituzioetatik eta baita ere mugimendu feministatik deialdia, baina batez ere gizonak interpelatuta. Ez da, zenolako garrantzia duen honek askotan, baina eta berriro ikusten dugulako emakumeen gain jartzen dela gainera ardura ez izateko erasotuak. Azken finean, guztiok ezagutzen dugu edo izan gara biktimak, baina inork ez du ezagutzen erasotzailea, ez? Eta horretaz hitz egin behar da. Nik uste dut bebai, arlo guzti, askotan gertatzen dena da pertsonen gainean botatzen dela ardura, ez? Eta momentu honetan nik uste dut konpartitua izan beharko dela. Eta hori punitibismoa da, ez dakigu noraino heltzen den, baina nik uste dut pedagogia falta itzela daukagula, ikusten da gazteria bizitzen ari den momentua, nola modan, komunikabidetan, dinot, dauz guztiz, ez dakit nola esan, bombardeatuta, ez dakit nik uste dut pedagogia falta behar dela, arauak aldatu beharko direla, baina bebai interpretazioak, ez da? Nik uste dut zuk aipatu duzuna. Eta horretarako igual lege zehatzagoak egin beharko dira, edo... Bai. Dena den, hemen punitibismoaren eztabaida ez da aipatu behar nire ikuspuntutik. Ze kasu honetan dira erasotzaile zigortuak. Eta kontua da, zigorra jaisten baldin badugu, edo mantentzen baldin badugu, eta ez badugu mantentzen ezarritako zigorra, da emakume erasotuaren berbistimizazioa. Orduan, ikuspuntu horretatik, hemen ez da eztabaidatzen ea handitzen ditugun penak, baizik eta ezarritakoa eta ipaitutakoa mantentzen dugun, ala jaisten dugun. Ikuste dut hor dagoena da, eta ez nabil hitz egiten hori zigorrei buruz, baizik eta impunitate puntu bat dagoela. Gizartean. Ez nabil esaten hori zigorrak edo salatzerakoan, baizik eta impunitate bat dagoela. Eta horrekin bai, horri bai buelta eman beharko diogu, eta horretarako pedagogia beharrezkoa da, eta ez bakarrik gure artean, azken finean ikuste dut emakumeok, ez dakit, biltzen gara honetaz hitz egiten dugu, igual pausu batzuk eman ditugu, baina gizonen artean, igual ez dago puntu horretan, ez da? Bai ikusten dudala da, indartsuagoak ikusten gaituztela, eta horregatik mugimendu berri horiek sortu birenak, esan ezen bande, eta zergatik ez gizonen guna, edo... Beste oztopo bat. Baina nik uste dut da, indartsuak ikusten gaituztelako, eta horregatik olako kontraboteriak edo kontra zeak sortzen direla. Orduan nik uste dut bide honetikoa zela, eta gainera nik uste dut mugimendu feminista Bilbon oso indartsua dela. Erakutsi egin du behin baino gehiagotan. Aipatu duzuna da beste oztopo bat. Aipatu dugun bide horretan, hori emakumeak libre izateko bidean, gizon batzuen jarrera, beste oztopo bat, baina gaindituko dugu guztion artean. Hori ziur dago. Ikusi besterik ez dago, ez? Gizonei bideratutako kanpainik zenolako arrabotsa sortzen duten batzuetan, ez? Eta zenolako erantzunak ere, gizonen partetik ere. Baina ez gizon guztien edo gehienen partetik, hori aipatu behar dugu, osea, nik ikusten dut kanpaina eta esaten dut, ados nago kanpaina horrekin, eta ni bezala suposatzen dut gizon gehienek, baina gero, daude batzuk eta oso osentzu, baina nik pentsatzen dut ez direla gehienak, edo pentsatu behar dut. Dena den, alde egoteak askotan gero praktikara ez da eramaten, eta horre ere egunerokoan. Hainbat elkartetan, ez? Dinot hor Bilboko Konpartzen Federazioan protokolo bat sortu egin du, U-Federazioan bebai, nik uste dut, olako pausoak eman beharko direla, ez gelditzeko zuri iritzia, mezik eta izateko elkartearen edo mugimendu sozialaren arau bat bete behar duzuna eta bestela kanpo zauz. Nik uste dut batzutan oso horreza da esatea egu, ez dakit, ekologistak gara, feministak gara, baina gero barruko kontuak
Ez, isiltasunean jaten ditugu edo jan izan ditugu eta horri nik uste dut bueltan eman beharko diogu. Ezen bat kostatzen den edo zaien batzuei behintzat askotan lagunak edo gertukoak direnean ez egiten dituztenak komentario matxistak edo eta beste jarrera batzuk matxistak direnak ere horiek seinalatzea, horiek argitaratzea ez eta horretan fokua jartzea garrantzitsua da ere oinarria delako ez gero. Nik uste dute hori oso garrantzitsua dela, eta baita ere etxean, badauz gauza batzuk onartezinak direla, naiz eta adineko jendea egitea, eta badauz gauza komentario batzuk edo, eta orain hori WhatsApp taldean batzutan bidaltzen dituzten gauzak, esateko ez deko graziarik, edo irten zaz taldetik edo botako zaitugu. Zazakit, badauz gauza batzuk, orokorrean ikuste dute, ez dakit mugatu beharko ditugula, ze gero eta gehiago bombardeatzen gaituzte, eta zeo zer gelditzen da, hor gazterian edo umeen artean, ikusten da, solako gauzak. Orduan nik uste dut oso zaila izango dara pedagogia egitea, ez gauz guztiok hori bide beretik tiratzen. Bai, gehienon aldeko jarrera proaktibo bihurtu eta martxan jarri. Ondo, hemen untziko dugu gorko solasaldia. Eskerrik asko beste behin. 25 arratsaldeko 7etan, bihotzak ratutik. Hori da, hitzordua ostiralekoa. Laitzar Gandoña eta Jose Rabecerra. Eskerrik asko beste behin gurean izatagatik eta ordu bietatik aurrera eguneko albisteak. Gero arte.